Bideo honekin ia proiektuarekin hasteko bildurra kentzen dizuedan. Eskatzen digute kontrolatzea ibilgailu edo errobot baten mugimendua. Honek izan behar du motor elektriko bat, bere eragingailuarekin, eskala honekin, izan behar du ere bai abiadura sensore bat, eta biak eragingailua eta sensorea lotu behar izan behar ditugu kontrol begizta batekin, bere abiadura kontrolatzeko tarte honetan, plus minus 25 km orduko. Simulazio honetan ere, ibilgailu hau egin behar du topo zerbaitekin, eta hori detektatzerakoan bapatean frenatu beharko dugu. Eta gainera, frenatzerakoan eskatzen digute argitxo bat piztea. LED bat ere piztu beharko dugu hori gertatzen denean. Baita ere, foko bat izan behar dugu. Argitasun sensore baten irakurketaren arabera, erabaki beharko dugu foko hau piztea edo ez, histeresi batekin gainera. Hau da, gauza pila bat, eta non dago ibilgailu, non dago motor bat, non dago simulazio, LT Space fitxero bat izan behar da, eta zuek egin beharko duzuena da lanean hasteko deskargatu ireki eta ikusi dezagun. Orduen, rekursos atalean proiektua karpetan, hementxe daukazue, zip bezala gorde dizuet. Egin beharko duzuena da deskargatu eta deskomprimatu. Ez baduzue deskomprimatzen, naiz eta zabaltzen utzi, ez dizue funtzionatu behar. Hementxe daukagu, hau irekitzen baduzue, ikusi behar duzue hor bertan daguna. Baina, bertatik irekitzen baduzue, arazoak izan behar dituzue. Beraz, egin beharko duguna da, deskomprimatu. Horrela egin dezakegu, edo deskomprimatu nahi duzen bezala. Eta orain bai, orain ireki behar dugu. Hementxe daude fitxeroak, eta ireki behar duzuen LT Spaceko fitxeroa hauxe da, txartela. Beste hauek dira simulazioaren fitxeroak eta txartela irekita, ikusi dezagun zer daukagun. Errobota daukagu hemen, bere eragingailuekin, bere elikadurarekin, sensoreekin eta bar, eta simulazio hau dago prest ja zerbait egiteko. Topo gertatu behar zaio motorrari, gelditu beharko dugu, eta hemen dituzue sensore guztiak. Begira, hemen abiadura sensorea. Hemen argitasunarena, eta topo edo zerbait daukanean aurrean errobotak, hauexek dira sensoreak. Eta eragingailuak hemen, motor elektrikoarenak pare mekanikoa sartzeko hauxe eta frenatzeko hemen. Eta hau fokoa. Hau da, gauza pila bat egiteko eskatzen dizkiguten gauza guzti horiek. Hemen, bildurrak entzeko eta ulertzen hasteko simulazioa prestatuta dago. Orduen, simulatzen badegu ez ere egin gabe zer gertatu behar da. Hau ez da mugitu behar. Orduen, ia, simulatu dezagun eta ikusi dezagun ze abiadura daukagun. Nik egiten badut klik hemen, sensore abiadura honetan, dala tensio sensore bat, hemen txekazue, abiadura sensorea, tensio sensore bat, eta azpada mugitzen, ia ikusi dezagun ze tensio daukagun hemen, babiratzazue, zero da, balio hauek oso txikiak da, dira, hemen jartzen badut eskala bultio bat, ikustazue, irakurketa dago zeroan, hau da bultio bat, ez da mugitzen. Simulatu dugu, ez dugu ezerrez egin, eta ez da mugitu. Zer egin dezakegu? Ia, jarriko dugu martxan, ia begiratu dezagun eragingailua nola den, eragingailua, motorrarena, hau da, tensio bat sartzen baldin badiogu -5-etik 5, pues par, horlaxe, proportzional bat sortzen du, voltio bat sartu behar diot, ia ze abiadura hartzen duen, ia zer gertatzen den simulazionetan, ia, hemen orduan, hauxe izango, pare eragingailua, hemen sartu behar diot voltio bat, adibidez probatzeko tensio iturri bat bezala, hau voltio batera jartzen badut, ia zer gertatu behar da, lurra hemen, lurra hemen txe, kablea, eta konektatzen badut zuzenean, teorikoki, hau mugitzen hasi beharko zan. Eta abiadura, ja nola jarraitzen dugu, begira, hau da abiaduraren sensorea. Eta badabil zerbait detektatzen, 2,8 voltiotara hilegatzen da, ez dakit, nik oraintxe ez dakit honek ze abiadura esan nahi duen, hoi zuendako uzten dut, eskalak eta bar kalkulatzea, baina oraintxe nik martxan jarri dut. 2 voltio jartzen baldin badiot, ziurrenik abiadura gehiago hartu behar duela, hemen tensio gehiago izan behar dugula, ia. Jarri izango hemen 2 voltio, ok. Eta simulatzen badut, orain igoko da, gehiagora, hoixe da, gehiagora igotzen da, 5,3. Bale, mugitzen daukagu gure motorra. Kuriositatez ikusi dezagun, topo egiten duenean zerbaitekin. Hau da, topo sensore digitala. Hemen, klik egiten badut, begira, hortxe detektatu dut zerbait. Guk, gure sisteman, orduen gelditu egin beharko dugu gure motorra. Hau, 0-ora jaitsi beharko zan, abidura 0-ora jaitsi beharko dugu. Oraintxe, ez gabiltza zer ez kontrolatzen, eta beste sensorea daukala logika inbertsoa, beste fabrikatzaile bat delako, detektatzen du alderantziz, baina begiratzazue. Oztopoa bi aldetatik, ibilgailuaren bi aldetatik pasatzen den bitartean, tarte guzti honetan gelditu beharko genuke. Oraintxe ez da gelditzen. Bale?
Zer gehiago ikusi dezakegu hemen argitasuna, beran duxo. Ia, bera, frenoa. Frenoa eskatzen digute ere kontrolatzea, faroa, oztopo sensura eta frenatzeko eragingailua. Hemen esaten digute, sartzen baldin badegu tarte honetako tensio bat, frenoa aktibatzen da. Hore, probatu dezagun hori ere, bai? Utzi behar dut rato guztian hau frenatuta. Sartu behar dio tensio bat, dela, aktibatzen da, 10 eta 17 tarteko dozen tensioarekin, beraz, frenatu behar dut adibidez, 11 voltiokin, jartzen badut hemen 11 voltio. Ok? Eta konektatzen badut lurra. Eta kable hori frenora, honekin frenatu behar dugu. Ratu guztian, ia orain zer ateratzen den hemen, oin simulatzen badugu, abiadura 0. Ratu guztian frenatuta dagoelako. Baina ez dugu nahi hori, nahi dugu frenatzea bakarrik tarte honetan, bitartean abiadura hartu dezan. Bale, ikusi ezagun ere bai zer gertatzen den argitasunarekin. Venga, bai, argitasunarekin. Zerbait gehiago probatu dezakegu hemen? Ez, ikusi dute nahiko dela. Argitasuna begiratu ezagun. Argitasunaren sensorea, hementxe, intensitate sensore bat. Ematen ditu 10 mA gehienez, argitasun maksimoarekin, beraz, hau tensio bezala hemen ez daukat. Egin behar dudana da hemen erresistenziatxo bat jarri. Hau jartzen baldin badut, kilomio batekoa eman behar dit 10 voltio gehienez. Orduen, gauzatxo, guzti hauek zuek erabaki beharko dituzue zuen eskalaren arabera, ni nabile gauzak probatzen, azkar, hau konetatzen badegu, bakarrik irakurketa bat egiteko, ikusteko zer gertatzen den argitasunarekin simulazionetan. Hortxe. Hombre, intensitatearen urtu nezaken, baina hor gertatuko zen ez, horrela xeo beto. Tensiora bihurtu behar dut takeia honekin, eta hemen bi klik egiten badut, ikusi behar dugu argitasunaren irteera. Eta hori simulatu behar dut. Hori, simulatzea falta zen. Begiratzen argitasuna hasieran 80%, jeisten da, eta horregatik tarte honetan piztu beharko dugu. Eskatzen diguten, puntuan. Hemen fokoa piztu beharko dugu. Hortarako, fokoaren eragingailua hementxe daukagu, bere datuak hortxe dituzue PDF-an, baina honen arabera izan beharko genuke. Vale, abiadura, topoiek, frenoa martxan jarri dugu, hemen egin behar dudana da, bai, frenatuta, desaktibatu behar dut frenoa, eta honen begiratzazu ez egin behar dut. Desaktibatu behar dut, zeren -11arekin desaktibatzen da, eta orain hasiko zan berrize abiadura hartzen, gure motorra, hemen tensioa hartzen badugu, hortxe abiadura hori. Ia, demagun nahi dudala, egonkortzea abiadura 1,8 voltiotan. 1,8 voltiotan egonkortzeko behar dut erreferentzia bat, behar dut jakitea gure robota nola duan, eta behar dut errore seinale bat ateratzea. Behar dut bia konparatzea, jakiteko zer egin. Orduan, jarri dezagun erreferentzia bat. Zuek tensio zatitzaile jarri beharko dituzuen. Nik gauzak probatzeko, jarri behar dut hemen erreferentzia bat tensio iturria bezala, 1,8 voltikoa, eta saiatu behar naiz, abiadurak hori jarraitzea. Jakin gabe ze eskalatan nabilen, gaizki nabile egiten gauzak, da bakarrik bildurrak entzeko proiektuari. Erreferentzia daukat hemen. Eta hementxe daukat abiadura. Zer egin dezakegu gauzak egiten hasteko. Egin behar dudana da, bien arteko kenketa bat, konparazio bat, jakiteko zer egin beharko dutan. Kentzaile bat jarri behar dut hemen. Ia, kentzaile bat jartzeko, begiratu beharko zenukete operazionalaren bloketan, eta kentzailea, forma hau dauka. Ikustazu ez azkar sartu behar dugun, kentzailea. Hemen erresistentzia bat, hemen beste bat, hemen izan behar dugu beste bat, hemen berrelikadurarena, eta operazionala erabili behar dugu LT Spaceko tutorialan erabiltzen dudana. Hemen joaten bazarete irakasgaieko listara, azkeneko bideo honetan hemen daukazue LT Spaceen tutorial bat, hemen egiten ditute zenerrak erabili, diodoak erabili, eta ere bai hemen amplifikadore operazionala, eta bertan daukazue erabili behar duguna bai proiekturako, zeren oso antzekoa da laborategien daukagunera. Bueno, nahiko moteldua, sarea, edo konputagailoa, gauza da, erabili beharko duzuena da hauxe. Joan marzarete osagaietara, eta hartu behar duzue LT bat 0 bost A. Hauxe erabili behar dugu. Hemen jarri,
eskape. Vale. Eta hau, beharko dugun lehendabiziko gauza da, elikatzea. Hau diago egin behar dugu. Eta elikatzeko begiratu beharko duzue begira. Hemen txaukazu elikadura. Bi mutur hauek, plus VCC eta minus VCC, izen horiek erabilita hemengo kabletxoetan, konexio bat egin dezakegu. Orduen, hemen, konektatzeako VCC-ra kabletxoa jarri behar dut. Eta orain, esan behar diot label bat, eta zuk ere horrela egin, plus V larria CC, eta hemen izan behar dugu zuen elikaduraren balioa. Eta azpikoa minus VCC, elikadura diferentzial hau, label minus VCC. Ok? Listo, elikatuta dago. Eta kentzailea egiteko, konexioak horrela ziren. Honutza, bi hauek horrela konektatuta, bere elikadura honutza, eta bi hauen konexioa honutza, hemen lurra falta zaigu, eta azkeneko bere elikadura hemendik. Hemendik honutza, eta hemen txedokagu, gure kentzailea konfiguratuta. Erresistenzien balioak gelditzen zaizkigu. Erresistentzien guztien balioa berdina baldin bada, honek egiten duena da, hau, hemen dagoen tensioa, ken hemengoa. Ikusi behar dugu, hemen jarri izagun 50 kilomio. Gogoratzazue zergatik erabili beharko ditugun balio hauek, 10 kilomio de 20 kilomio baino gehiago, hori garrantzitsua da, jakitea. Badaukagu gure kentzailea konfiguratuta, orduen orain egiten badegu erreferentzia, 1,8 dagola. Ken sensorea, hemen izan behar dugu errore seinale bat, esaten digula nahi duguna. Simulatu ezagun orain. Simulatu behar dut, hartu behar dut orain berriz erreferentzia, erreferentzia 1,8 dago, hemen dago, hemen izan behar dugu sensorea, jarraitzen duela abiadura hori hartzen, eraingailuan voltio bat daukagulako, eraingailuan 2 voltio ditugulako, eta orain konfirmatu ezagun kentzaileak ondo egiten duela bere eragiketa. Men ikusten badegu tensioa, dala seinale gorria begiratzazue, bagabiltza egiten, berdea ken urdina, erreferentzia ken sensorea. Hau ken hau, positiboa, hemen positiboa, hemen dago zeroa. Eta gero, abiadura hau baino altuagoa denean, hau ken hau negatiboa eta zerotik pasatzen da. Seinale gorria da, erreferentzia ken sensorea. Kentzailea martxan ikusten ari gara hemen, oso ondo funtzionatzen. Erresistentzia guztiak berdinak direnez, kenketaren amplifikaziorik ez dago. Orduen hemen badaukagu adimena, badaukagu hemen, hau positiboa baldien bada, nahi dugun abiadura baino handiagoa dela, positiboa da. Orduen, hau negatiboa baldin bada, nahi dugun abiadura da, dagoena baino txikiagoa. Beraz, orain, zuzenean konektatuko bagenu hau eragingailura, zerbait gertatu behar da. Adimena badaukagu, eta teorian jarraitu behar dio. Beraz, hori egin behar dut. Kendu behar dut. Konexio hau. Iturri honen konexioa, hemendik, adibidez. Eta konektatu behar dut zuzenean, errore seinalera. Eta honekia, zerbait egin beharko zuen. Ez du oso ondo egin behar, zeren eskalaketa ez ditut kontuan hartu, baina begiratu ezagun orain, zer gertatzen zaion, abiadurari erreferentziarekiko. Simulatu ezagun. Zer gertatu da hemen, berriz, hortxe, izango genuke. Begira, egin behar dut klik erreferentzian, hemen klik erreferentzia, 1,8, hemen abiadura, eta begiratzazue, orain ez da igotzen, 5, edo 4,8 voltiotara jarraitu dio. Altuxo jartzen baldin badut, diferentzia hau da behar duguna motorraren eragingailuaren pisua eta bar delako, bagabiltza kontrol begizta funtzionatzen ikusten, baina ez du horren ondo funtzionatzen. Behar du hemen EPI kontroladera gauzak egiteko. Aldatu ezagun hau 3 voltiotara, adibidez. 3 voltio, eta ikusi dezagun zer gertatzen den. Abiadura orain nahi legatzen da 1,3ra. Jartzen badegu 3 voltio, erreferentzia bezala, jarri dut? Bai, hemen dago. 3 voltio eta abiadura nahi legatzen da 2,1. Orain, jarraitzen ari dio gure erreferentziari. Ez oso ondo, baina jarraitzen ari dio. Zer egin dezakegu zertxo baito betzeko? Jarri dezagun hemen amplifikazio bat. Egin dezagun PI bat, egin dezagun P bat bakarrik. Jarri dezagun amplifikazio bat, hau hobetzen joateko. Eta nik egin behar dut,
probatzeagatik, zuek erabaki beharko duzu zenbat amplifikatu beharko duzuen datuetan daukazulako informazio hori. Orduan, hau kendu behar dut eta amplifikatu behar dut ia abiadurak hobeto jarraitzen dion erreferentziari. Ia, amplifikadore positibo bat, ia. Behar dugu erresistenzia bat, hemen, beste bat hemen, berrelikadurarena, behar dugu operazionala berriz. Hombre, kopiatu dezakegu, ia, kopiatzekoa duplikate. Itxoine, hau, duplikatzen badugu, hartuko dizkit elikadurak eta guzti, ederki, oso ondo, hemen jarri behar dut. Orduan, orain, berrelikadurak eta konexioak. Amplifikazio positiboa, jarri behar dut. Berrelikadura hemen, berrelikadura irteraraino, marko, polikitxo, hortxe, berrelikadura hementxe, ia, eta hemen lurra. Eta hau da amplifikadore positibo uste dut, ez da? Bai. Eta, hau, ununtza sartzen badegu, sarrerako tensio hori amplifikatu behar digu. Honek egiten zuena da, hemen irteeran, amplifikatzen zuen, gune egin nuen bezala, errestezia moen arabera, hemengo seinalea. Amplifikatu ezagun, ia, hau jartzen badu, 20 kilomio. Eta hemen jartzen baldin baditut egun, amplifikatu behar du bider 5. Esan bezala, ni probatzen nabil, zuekin barko duzu eskatzen dituzten datuen arabera. Hau, amplifikatzen badegu, orain errore seinalea amplifikatzen badegu, eta konektatzen badegu, bai, ikusi dezagun dena horrelaxe. Ikusi dezagun emaitza. Diferentzia hau genuen amplifikatu gabe, eta orain ikusi behar dugu abiadurari, zerbait alderantziz egun dugu, hau da amplifikadore negatiboa. Amplifikadore negatiboa da, hau ez? Bai jauna, amplifikadore negatiboa da, orduan alderantziz dago funtzionatzen. Nire akatsa, baina bueno, interesgarria zer ari den gertatzen. Bagabiltza abiadura bestaldera joaten superazkar. Nahi dugu, aurrera joatea eta atzeraka joan zaigu. Hau negatiboa egin dudalako. Ia, konektatu itzagun gauzak. Orain behar diren bezala. Positiboak dauka, hau, hemen konektatuta, berrelikadura hauxe horrelaxe, eta lurra hementxe. Ia oraintxe ondo egiten dudan buruz nabil, oraintxe bai, da? Hementxe VI, eta oraintxe bai. Ia ikusi dezagun, nola orain hobeto jarraitu behar dion, erreferentziari, edo ez. Ehunka horrelaxe da, bai ez, horrelaxe da amplifikazioa. Eta orain hartu behar ditut balioak. Orduen hemen izan behar dugu berriz hartu behar ditut. Erreferentzia 3 voltio eta hauxe. Uste dute simulazio hortxe daukagu. Erreferentzia 3 eta orain abiadurak hobeto jarraitzen dio. Hau, altuago egiten badegu, probatzeagatik, irabazpena izango zen, 11 uste dut. Oraindik hobeto jarraitu behar dio. Eta honek hobeto funtzionatuko zuen PI batekin. Baina nik hori ez du probatu behar, zeren zuen dako utzi behar dut. Begira, probatzen jabadokagu gure robota kontrolatuta. Baina gaizki egin da. Ez nabile eskala kalkulatzen, ez nabile gauzak ondo egiten, ez nabile eragingailuan nik nahi dudan tensioarekin atakatzen. Beraz, hori da zuen lana. Eta orduan, hemen hasi beharko duzen, lehendabiziko gauza da sensoretik. Sensoretik hasi behar zarete, aztertzen ze eskala duen, eta eskalatu beharko duzue zuen elikaduraren arabera. Talde bakoitzari elikadura ezberdina bat jarri behar dizuedala, hori ere bai kontuan izan. Elikaduraren balioak aldatzeko hementxe egin behar du. Hementxe klikatzen baduzue, bakoitzari tensio ezberdina bat jarri behar dizuet, batzuk 15, bestatzuk 16, 17, 18, 24 volte arte, eta hemen aldatuko genituzke balioak. Eta hemen gorde eta bitxiko genuke, hori klasean esango dizuet, eta horren arabera eskala aldatu behar dugu. Horren arabera, erreferentzia ere diseinatuko dugu. Errore seinalea ere eskala hori izan behar du, eta PI kontroladoreak ere eskala hori jarraitu beharko dugu. Ados. Gainera, eragingailu hau ere babestu beharko dugu, hori ere badekizu ze blokeerekin egin beharko den, eta kontrol begizta garrantzitsuna eginda izango genuke. Gero, honen gainean besteneko gauzak egin behar ditu. Badukagu argitasun sensore bat, hau ere irakurri beharko dugu, intensitate sensore bada, hau tensiora pasatu beharko dugu beste modu batera, ikusi dugun blokeekin, eskala bat kalkulatu beharko duzue, konparatu beharko duzue eskala horren arabera balio edo maila zehatz batzuekin, konparadoreekin, histeresiekin, eta
kontrolatu beharko ditugu eraingailu digital hauek. Ados, orduan, venga, hemendik aurrera nik uste dut hasi zaitezkela pausoz gauzak egiten. Lehendabiziko gauza edo urrats garrantzitsuena kontrol begizta hau ondo egitea. Zen bestineko gauza guztiak honen gainean egin daitezke banan-banan. Ados.